eta jakin nahi nuke eskualtza hipermetropia hitza ezagutzen baldin baduzu. Eta afasia hitza ezagutzen duzu? Ez da gaiztik. Agiri da burmuinaz bat ezabaiaren. Orduan, afasia zer den da burmuineko lesio baten ondorioz gertatzen diren hizkuntza arazo. Hau da bere izena. Eta arazo hauek agertzen dira mintzatzeko, ulertzeko, idazteko, irakurtzeko. Hemen adibide bat emango dizuet, adibidez gaixo afasiadun batena, erakusten zaio irudi bat, eta eskatzen zaio izendatzea, bai? Hola ikusten dugu ea hitzak harrapatzeko gaitasuna duen. Orduan, entzungo duzue, ikusten du adibidez itsasuntzi baten irudia, eta esan behar duena da itsasuntzi. Hemen dudan adibidea espainolez da, gazteran. Verco. ¿Cómo se dice? ¿Cómo se dice? Piedra. No, piedra no. Una pequeña Beraz ikusten duzu direla nahiko irudi alduntak, baina da ere kostatzen zaiela esatea. Eta hau hartzen dela gainera ezin duela esan eta gaizki esaten dela. Afasia aztertzen da osasun arloan, baita ere ikerketa neurolinguistikoan, eta galdera batzu ditugu nola adibidez arazoak berdinak diren hizkuntza guztietan. Eta zer gertatzen den ere afasiadun elebidunen kasuan. Afasia nola ebaluatzen da lehenik? Afasia ebaluatzen da test estandarizatu batzen bidez. Eta test hauen badute funtzio bat, dena hizkuntza maila ezberdinak aztertzea, adibidez ekoizpena, ulermena, baita ere, maila ezberdinak adibidez soinuak. Hemen fonologia hotsak aztertzeko, bi irudi erakutsiko ditugu adibidez, eta hitz bat esango diogu pertsonari. Eta esango diogu erakusteko zein den. Adibidez, alia esaten badizuet, normalean ulertzen duzuek dela ezkerraldeko irudia, bai? Hau da euskaraz, gaztelaniaz, adibidez hemen bagenuke bino, eta zuen burmuinak, bai, ezberdintzen du bino eta pino artean. Beste ariketa bat, non beste maila bat aztertzen den da, beste bi irudiekin, berdin, eta eskatzen zaio pertsonari erakustea irudi egokia. Adibidez esaten badizuet usaintzen ditu, hor beste maila bat aztertzen dugu eta hau da gramatikalagoa, ez da gehiago soinua. Eta normalean erakutsi beharko zenukete eskuinaldeko irudia, bai? Zertarako ebaluatzen dugu afasia, diagnostikorako, jakiteko zein motako arazoak dituen gaixoak, eta ere zein hizkuntzetan berdin dituen. Eta horrek ere bideratzen du tratamendua. Euskarazko testak hala ere oso gutxi daude. Zinez oso gutxi, hau da zerrenda osoa, eta azpimarratzekoa da ez dugula bat ere test estandarizaturik. Badirudi gure egoera soziolinguistikoak ere ez duela laguntzen test estandarizatu baten izatera, zeren ditugu provintzia ezberdinak, estatusa ezberdina ere provintzia provintzia, eta ere euskalki desberdinak, gaurko egoeran, orduan laburbilduz da euskaldunak ere bidunak direla, ala eta guziz ere euskaldunak frasiadunak frantsesez, iparraldean, ala gaztelania zenen bakarrik ebaluatzen dira. Eta hau da askotan gaixoen bigarren hizkuntza, eta euskaraz egiten bali bada ebaluaketa, orduan egiten da ez estandarizatuen oinarrian.
Eta gure ustez horrek ondorio larriak ditu bai osasun arloarentzat, baita ere ikerketarentzat. Eta uzten diot, Orduan, egoera hori izanik eta ikusita nazioartean ere interesgarria dela konparatzea zeintzuk diren afasiaren hizkuntzatik hizkuntzara azaleratzen diren arazoak eta elebidunetan desagertatzen zen, Europako proiektu bat burutu zen tresna komunak garatzeko asmoz. Eta tartean ikusi zen komeni zela afasia ebaluatzeko tresna bat izatea, tresna bera egokitzea hizkuntza diferentetan. Eta hortarako aukeratu zen Comprehensive Aphasia Test izeneko testa. Europako proiektu honen barruan 13 hizkuntzatara egokitu da eta tartean hizkuntzagun artean dago euskara bera. Zein dira proiektu honen helburuak? Batetik, hizkuntza diferentetako arazoak ebaluatzea tresna beretik abiatuta, bestetik afasiaren ikerketa eta afasikoen tratamenduan ere laguntzea, eta horrez gain, elebidunen kasuan hizkuntza guztiak ebaluatu ahal izatea. Hau oso importantea da, benetan ikusiko badugu zeintzuk diren pertsona horrek dituen arazoak hizkuntza guztiak. Euskarazko egokitzapenari dagokionez, tresna honek oro har 34 azpitest ditu eta testa hauetatik 19 azpitestetan egokitzapenak egin behar izan dira. Horrek esan nahi du, aldaketak egin behar izan direla jatorrizko bertsotik kontuan izan da zein diren euskarak dituen ezaugarriak. Orduan, euskal egokitzapenean hitzak euskara batuan eman ditugu eta horrez gain galdetegi bat prestatu genuen euskaldunek hitz horiek ezagutzen dituzten edo ez dituzten ikusteko. Galdetegian parte hartu zuten iparraldeko eta hegoaldeko euskaldunek euskalki diferentetan. Jarraian erakutsiko dizuegu zergatik den hain importantea egokitzea eta ez itzultzea bakarrik. Eta hortarako, 3 adibide konkretuki erreparatuko diogu. Hemen dituzue, hizkuntzaren azterketari dagozkion ataleko azpitestak. Garen ikusiko ditugu, 3 adibide konkretu. Orduan, adibidez, esaldiak ahoz eta idatziz ulertzeko arazorik duten edo ez duten aztertzeko azpitestetan, 2 egokitzapen nagusi egin behar izan ditugu. Batetik, jatorrizkoan, erabiltzen zen progresiboa, alegia euskaraz, ari izan erabiltzen izango litzatekeena, eta du eta daren arteko kontrastea mantentzeko euskaraz orainaldia erabiltzea erabaki dugu. Bestetik, ingelesezko jatorrizkoan, generoaren kontrastea aztertzen da, ea gai diren femeninoa eta maskulinoa identifikatzeko, euskaraz, genero kontrasterik ez dagoenez, generoaren ordez singular edo pluralak aztertu ditugu. Bestalde batetik, beste ariketa batean, hitz funtzionalak irakurtzean arazorik dagoen aztertzen da. Hitz funtzionalak hitzen artean bereizten dira hitz lexikoak, adibidez liburua, ordenagailua, maila, eta hitz funtzionalak. Esate batera, da, zen, bat, eta holakoak. Eta normalean hitz funtzionalek arazoak ematen dizkiete afasikoei. Orduan, horiek ebaluatzeko ingelesez adibidez preposizioak erabiltzen dira, of bezalako partikular, baina euskaraz horren itzulpenak emango luke sekulan bakarrik erabiltzen ez den elementu bat, adibidez, haren. Orduan, horren ordez, euskal egokitzapenean aukeratu ditugu bestelako morfema aske edo gramatikalak, adibidez, zen lehenaldiko aditz laguntzailea edo hainbat. Horrez gain, egokitzapena gramatikala izateaz gain kulturalki ere egokia behar du eta egokitu behar zaio bertako biztanleri, kasu honetan euskaldunei. Orduan, izen berezietan aldaketak ere egin ditugu euskaldunei egokituta. Orduan, Leire eta Kepa edo Bilbo eta Donostia bezalako izenak erabili ditugu eta ez Xavier, Richard, London edo Leicester. Urrunekoak, euskaldunentzat urrunekoak direla. Eta zenbait kasutan, letrak ere aldatu egin ditugu euskaraz ez baitira existitzen. Orduan, kakaren euskal egokitzapenari dagokionez, oraindik bidean da, gure hurrengo urratsak izango dira behin behar ditugun irudiak lortuta, logopeden iritzi
guztia jasoko dugu eta ikusiko dugu ea tresna hau baliagarria den hizkuntza arazoak antzemateko. Gure helburua da Euskal Herri osoko biztanleentzat baliagarria den tresna estandarizatu bat garatzea. Aurrera egiteko aukera emango diguna batetik ikerketan, bai? Adibidez hizkuntzen arteko konparaketari esker Europako proiektu honen barruan eta elebidunen azterketan ere bai, hizkuntza guztiak ebaluatuta. Horretarako gainera ikerketa zentroek euskarri sendoa ematen dute. Baina ez hori bakarrik ikerketa zain, importantea da ere tratamendurako zerbitzu hauek eskaintzea. Iruditzen zaigu tresna honek aukera emango diela pazienteei euren hizkuntzan ere aztertuak izan daitezen. Eta beraz, nekin erakutsi nahi dugu gizartea eta ikerketa eskutik doazela, eta ikerketa ere gizartearen mesedetan egin behar dela. Eta hori izan da guztia.